Bilduren sorrera emozioz betea. Osea, alde batetik ilusio handia. Ilusioa ze claro, ba genekarren atzetik ilegalizazio garai luzea eta bueno, kontua da azken unera arte ez genuen jakin bildu legala izango ote zen edo ez. Orduan ere poza eta ilusio horrekin batera ere beldurra. Beldurra tentsioa eta oroitzen dut egin genuela hemen herrian afari bat. Irratia piztuta, telebista piztuta, aber zer esaten zuten, eta bueno, azkenean ja, Auzitegi Nazionalak eman zuenean epaia, bueno, ba, bildu legala izango zela, bueno, zugarrizko festa, poza, eta bueno, eta lana, ordutik etorri zen lana, ez, eta bost urte hauek lanean jarraitzen dugu. Egia esan guk udaletxea oso egoera kaxkarrean topatu genuen. Orduan horrek zailtasun dexente ekarri zizkigun, baina aldi berean bueno, ba, lan egiteko gogo asko oso motibatuta eta ilusio handiarekin gauzak aldatzeko, ez? Orduan, ba, bueno, lehenengo bi urteak nahiko zailak izan ziren, baina gauza asko egin dira. EH Bilduren irizpideak udalaren oinarrian jarri ditugu, ez? Nola baita esateko, ba, gardentasuna, herritarren parte hartzea, bizkat herritarren erabakitzeko erabakiguneak edo ireki, ez? Eta zentzu hortan izugarrizko buelta mentzaio herriari. Osa, herri mugimendua dago, herria bizirik dago nola baitez. Eta zentzu hortan, nik uste motivazioa dela ere aurrera jarraitzeko dugun arrazoietako bat, ez?